Bueno, Durangoko azoka bizi, bizi hitz bada oso, oso erabilia gaur egun, baina benetan esan nahi handiduna. Azokak plan desberdinak ematitxu. Gaur egun ez dira, ez da azoka ero liburuak, ero diskak, ero ikusten bakarrik, bizi egin behar dira. Bizi, ba, idazle edo musikariarekin hitz egiten, bizi modu desberdinetara. Eta uste dugu plan desberdina daurela, segun eta ze perfiletako bizitaria zaran, ze gogo, ze gusto daukasun, eta leku bera izan da, plaza bat izan da, aukera desberdina daure. Berrasmatzen normala da, naturala da moduan, ez da? Ba, bihar izan desberdinei erantzuteko, helburu zehatz batzuei erantzuteko, eta horretarako ez da besterik, aldaketak eman behar dira, egokitu egingo gara, da jarraituko dugu bide horretatik gainera, ze emaitzak benetan ona dira. Dana dela, aldaketa ugari baino, ondo pentsatutako aldaketak, eta ematen ditugun aldaketa horrek sendotu, indartu, eta gustora gelditzu arte hortze jarraituko dugu. Nerea Mujikak bizi dau azoka, ba, urte honekin modu batera, eta oindala urte batzuk ere beste modu batera. Baina uste dut hori seinale ona dela, ez da? Azken baten, ero norpera egokitzen da azokak eskaintzen deben horretan, ero azokak berak eskaintzen dau. Bodu desberdinetako persona desberdinentzat ez da aukera horrek. Baina funtsezkoa da niretzat pasioa izatea. Pasioa eta lantalde bikain bat, eta hori euki badaukagu.